Esan behar dugu Euskal Herri Bilduke orain momentu une inauguratzen dau lokal hau, azken finean dala ba, gure helburutaiko bat betetzeko, ez? Guk esan duguna beti da programa egiteko, gure gauza lantzeko beti behar dugu, beti behar dugula hemengo eragile guztiekaz kontatzie. Alde batetik badako eragile bakanakoak, ero, norperak aldaune ekarpen egiteko, beste batzuk badaukagu sozialak, ekonomikoak, sindikalak, ero, kulturalak landuko dauen eragileak. Eta horrekin guztiekin batera, ba, programa bat egingo dugu, ero gauzatuko dugu. Egia da, Bizkaiak eraldaketa bat, eraldaketa bat behar dauela, urte asko dara magula Aitziberrek ondo azaldu duen modura, ba, esango klientelismo bat ikusten eta modu bat jaskuna gustaten hori lantzen duen modu bat tragaten eta pentsatzen dugu askoren kalterako dan gauza bat eta gutxi batzuen onerako dana hori aldatu egin behar dela. Bizkaia guztiona da, da guztiontza da. Eta horretik, ba, lokal hau, zelan ez, herri mugimenduaren esku lagatzen dugu, usten dugu, hemen danak izango da hileko bat lan egiteko, eureko katzeko euren biharra, eta gurekin bezalan ezko kontatzeko danatarako. Estoy comentando que, evidentemente, necesitamos un local como es este, EH Bilgune, que en este momento vamos a poner en manos de lo que es el Movimiento Popular, el Movimiento Ciudadano. Pensamos que los distintos agentes sociales, económicos, sindicales, culturales que tenemos aquí, en esta provincia pueden contar con un local que, evidentemente, donde van a poder trabajar un programa junto con nosotros y va a ser el programa que en definitiva vamos a llevar, para adelante, ¿no? Beste alde batetik, ba, beti esaten dugu modura, oraindik gora bakarritago ba, ateak irekitzea eta herriko eragile guztiak, herri mugimenduak, ba, lokal hau erabiltzea. Hemen dago Bilboko bihotzean, Bizkaiko bihotzean esango, esango nukenik, eta aldatzera, ero, Bizkaia aldatzeko eta Bizkaia josteko, ba, zelan ez, kontun izan beharko dugu horrek uste gauza guztiak, ez? Da ongi etorrea guztiei eta aurrera.